Eusko Legebiltzar Buru Andrea eta gainerako herri agintari eta herri ordezkariok, ok, zail burua, Euskal Herriko Universidadeko Errektore Andrea, irakasle eta ikasleok, jaun Andreok egunon. Aitor zuri mendi idazkari orokorrak, aurreko ikasturtearen memoria aurkeztu digu. Maria Blanco, irakasleak aurkezuta, Albert Fert, Nobel saridunak hasierako hitzaldia irakurri du. Ongi etorria eta eskerrik asko. Eba Ferreira errektoreak unibertsitatearen helburu eta erronkak partekatu ditu. Eskerrik asko denoi. Euskal Herriko unibertsitatearen komunitatea osatzen duzuen hoi zaudeten errektore hoiei, Deustu eta Mondragongo unibertsitateetako errektorei, Nafarroako unibertsitateko ordezkariari, eta Euskal Unibertsitate Sistemaren ordezkarioi. Euskadin, orain goz, indarrean dagoen larrialdi sanitarioaren adirazpenarekin jarraitzen dugu, eta beraz, Eusko lege biltzarrian, ekainaren oetala obean, onartutako legea aplikatuz. Komunitate zientifikoari, epidemiologoi, pirologoi, medikoi eta adituei babesa ematen diet. Eten gabe ikusten baitituzte beren osasun gomendioak zientzia gutxi esten dutela erakutsi duten pertsonek, baita adierazpen publikoen bidez ere gaitasuna dutelarik. Eusko jaularitzak lanean jarraituko du labiren ordezkaritza instituzional osoari pandemia kontrolatzeko beharrezkotzat jotzen dituen neurriak hartzea proposatzeko gomendio zientifikoetan eta euskal gizartearen bizitzan ahalik eta orekarik handiena aplikatuz, gure egoeraren arabera. Konfiantza dut euskal gizartearen gehiengoaren jarrera arduratsuan, hala izan da orain arte eta eskertzen dut. En Euskadi seguimos por el momento con la declaración de emergencia sanitaria vigente y en aplicación, por lo tanto, de la ley aprobada el 24 de junio en el Parlamento Vasco. Manifiesto mi apoyo a la comunidad científica, epidemiólogos, virólogos, médicos, expertos, que constantemente ven sus recomendaciones sanitarias desautorizadas por personas que han demostrado su menosprecio a la ciencia, incluso con declaraciones públicas, pero que tienen capacidad de decidir sobre las cuestiones que afectan a la salud de las personas. El Gobierno vasco seguirá trabajando para proponer al conjunto de la representación institucional del LABI, también despreciada, adoptar las medidas que estime necesarias para controlar la pandemia, amparándose en las recomendaciones científicas y en aplicación del mayor equilibrio posible en la vida de la sociedad vasca, según nuestras propias circunstancias. Confío en la actitud responsable de la mayoría de la sociedad vasca. Hasi lo ha sido hasta ahora y lo agradezco. Gure unibertsitate sistema oinarri sendo bat da ezinbestekoa. Erakusten duzuen gertutasuna eta auzolanerako prestutasuna eskertzekoa da. Gaur pandemiak eragindako hirugarren ikasturtea hasten dugu. Covidari aurre egin diogu kezka eta zalantza ugarirekin, baina oro har unibertsitatearen jarrera bikaina izan da. Lan talde osoari gure eskerrona. Ikasturtearen hasieran beste alein bat eskatzen dizuegu. Hobe gaude, baina zuhurtzia mantendu behar dugu. Erantzukizunez eta profesionaltasunez gaindituko dugu pandemia. Badu ikasturte honetarako helburu zehatza. Euneko eunean aurrez aurreko irakaskuntza bermatzea. La pandemia no ha logrado eclipsar la actuación de la Universidad Pública Vasca, que ha seguido poniendo al servicio de la sociedad la suma de valores, conocimiento e investigación. Destaco las aportaciones que merecen un reconocimiento en cuatro ámbitos. Científico-tecnológico, particularmente las biociencias, ciencias sociales y humanidades, en especial el estudio del comportamiento colectivo. Ciencias jurídicas atendiendo a la defensa de los derechos básicos de las personas y divulgación orientada a que los conceptos científicos sean comprendidos por la sociedad. Destaco que, en paralelo, la Universidad ha sido capaz de mantener el nivel, su nivel de calidad. Así lo pone de manifiesto el ranking de Shanghai. Una vez más, nuestra Universidad Pública ha logrado situarse entre las 400 mejores del mundo. Sorionac. Bikaintasunaren bidea jorratzen jarraitu behar dugu, ikerkuntzaren aldeko apustua sustatuz. Ezagutza sormena bultzatzea lehentasun bat da eta ikerkuntza indartzea helburu nagusi bat da. Aurreko astean gobernu kontseiluan adostu genuen inoiz egin dugun ekarpen handiena egitea unibertsitateko bikaintasunezko ikerkuntza bultzatzeko. Deialdi hau berrehun da berro eta hamar bikaintasunezko taldeei zuzentzen zaie, eta honen bidez, hiru mila eta ikarlerien lana sustatzen da. Ustira berroita bi milioa euroko inbertsioa ingo dugu datotzen lau urteotan. Bi helburu nabaritu ditu, emakumearen lidergoa eta ikur, ikerkuntza taldeen iraunkortasuna. Me sumo a las palabras de la rectora. Es un honor que el premio Nobel, profesor Albert Fert, participe en este acto. No es casual. Personas de su nivel pueden optar por cualquier contexto científico en el mundo. Ha elegido Euskadi Baskantri. Ongi etorria berriz eta eskerri gasko. Rektorioak etorkizuneko erronkaak aipatu ditu. Oinarrizko eta goi mailako ezkuntza lehen mailako herri erronka bat da. Unibertsitate, erakunde, enpresa mundu eta gizarte osoarentzako. Garrantzi berezia ematen diot ideia honek. a Sobertan, a Divides, Aldundiarekin, Forúa, Aldundiarequín, el Carla Meraco y Charmen Assiñatcha, a Dostoyubenuén, Gobierno Concheyuán, Tecnología Cuántico Co y Curpoloa, Sustatu Codugu, Audavidea. Vamos a seguir impulsando este modelo de colaboración entre universidad, instituciones, el mundo de la empresa y el conjunto de la sociedad. Compartimos los objetivos estratégicos. Investigación de excelencia en el ámbito del Plan de Ciencia, Tecnología e Innovación 2030, transformación para la internacionalización, universidad más empresa, atención a los ámbitos de salud y educación como prioridades de país. Estas áreas formarán parte de las prioridades estratégicas del nuevo Plan del Sistema Universitario 2025. Esta estrategia aborda las prioridades que compartimos educación de excelencia, innovación, investigación y transferencia, internacionalización y valores. La Rectora ha trasladado con convencimiento el potencial de la universidad a través de proyectos consensuados y alianzas sólidas. Esta misma semana hemos planteado esta necesidad al Gobierno español, la necesidad de consensuar un desarrollo normativo que permita avanzar en cuestiones claves de futuro diseño de plantillas, capacidad de determinar la admisión de alumnado, colaboración euroregional, programas de atracción de talento de excelencia, formación universitaria dual, evaluación de nuestra agencia de calidad, o modelo de financiación, entre otros. La Universidad Vasca es un referente de bien saber hacer en estas materias y nuestro objetivo es garantizar su desarrollo en el marco de nuestras competencias. Termino con un mensaje personal. Estos 18 meses de pandemia nos han afectado en todos los órdenes de nuestra vida. Poder mantener las aulas abiertas y la educación presencial ha sido todo un respiro social. Muestro mi reconocimiento a la labor de toda la comunidad universitaria, equipo rectoral, equipos de canales, personal docente, investigador, de administración y servicios. Muestro mi reconocimiento al compromiso del alumnado y de sus familias. Agradezco a la rectora y a su equipo, también al equipo anterior, su labor, el compromiso con que han mantenido vivo el espíritu de la Universidad Emanta Sábal Sasso. Seguimos formando un equipo y os animo a seguir avanzando con la misma profesionalidad, responsabilidad y dedicación. Euskal Unibertsitate Sistema osatzen dugunok elkarrekin gaude eta elkarrekin egin nahi dugu aurrera. Gazteei eta gizarteari eskaintzen diogun zerbitzua hobetzen jarraitzeko. Hauzola nada bidea. Elburu honekin, hasiera ematen diot 2008 eta eta bi Euskal Herriko Unibertsitateko ikasurte berriari. Deklaro, abierto el kurso akademiko 2021-2022 eskerrik asko eta ikasturte oparua izan dezazuela.